honetan. Baina listo, zuzenean prest. Bai. Sortzeko modu. Bueno, ja Ba, sartu gara. Twitchen bai, gaude. ja on air gaude zuzenean. Bueno, ba, Lehengoan ibai bat zeneukan, orain kafe beroa, edo esne bai, beroa daukazu. Hau, oie, pantalla salbatzeko horiek ere, ja, adimen artifiziala ematen dute, ezta? Edo benetan bai. irudiak ote dio. YouTubeko bideo bada. YouTubeko bideoa, nola, 20 orduko bideoa gauza Hori berazikoa. da. Primeran, bagoaz. Bai. Goizeko 10:37 eta sustatuko lagunak prest. Sustatu.eusen teknologiarekin, euskararekin eta adimen artifizialarekin zerikusia dituzten albisteak partekatzen dituzte. Hoietako batzuk aukeratu eta mentxe kontatzen ditugu. Irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Eta horretarako Luistxo Fernandez gomidatzen dugu. Egunon, Luistxo? Bai, egunon, hemen gaude, asteroko zitan, esan duzun bezala, hirugarren osagai hori. Gertatu dut aurkezpenean. Bai. Bueno, Adimen artifiziala. laster jakintzat emango dugula uste dut luzapen hori, baina gaur ere, holako kontu pare bat aipatuko ditugu. Primeran. Bueno, hiru albiste eta hiztegi batekin hasiko gara. Luistxo. Bai, Gorka Urbizuren hiztegi bat. bai, hori da. Bueno, egin du Beñat Erezumak. Mhm. Euskarazko... Noizbait gonbidatu behar dugu saio honetara. Baina egon da, ez da? Zure egon da irrazio horretan, ez da? Irratian bai, baina Bai. gurekin ez. Tarteko honetan, bueno, pues izan daiteke nik uste gustura etorriko dela. Bai. Euskarazko Saio berezi teknologia... bat. Bai, Egiten ditun lan guztiak aurkezteko, beize pues edo puntatu. adibidez, ni isilik geratu eta lana zuek egiteko. Bueno, Beñat Erezuma, teknologia divulgatzailea, pedagogoa eta saltxero bat. Bai. Adimen artifizialea erabiltzen duen bat, eta, bueno, teknologiak, eta, bueno, tipo abil bat, eta egin duena da, Bai. hiztegi bat, izeneko gauza bat. Mhm. Bueno, Gorka Urbizu musikari nafarra, urte askoan Berri Txarrakeko kantari izana, eta arek igaz atara zuen bere bakarkako bideari edo ekin dio, hasiera bat izeneko disko batekin, non zenbaki horrekin diran abestiak ere bai, neurri batean, ez da? Denak uste dute alaziala. Bai. Orain ez dizut bat bera ere esango, ze aitortuko dut, nirea berri txarra baino gehiago berri zaharrak dela, eta Gorka Urbizu ere ez da precisamente Jarraitzen duzuna. atzo goizeko pinporta gazte bat, baina igual gehiago ikusten dut zure belaunaldiarekin, nirearekin baino. Bueno, erridikulo honen ondoren, esan dezagun, hiztegi bat sortu duela, Gorka Urbizuren eta Berri Txarrak kantuen letrekin, Beñat Erezuman, ikusi dezagun. Bai. Bueno, esan behar dago ere, mundu osoan ezaguna direla, Berri Txarrak, kontzertu pila bat eman dituztela Euskal Herritik kanpo, eta jende asko euskarara gerturatu dela letrengatik. Pozten naiz, eta hain zuzen ere, Erezumak egin duen asmoetako bat pedagogikoa da, berak uste du hiztegi bat eta hitzak deszifratzea, bada modu bat hizkuntzetara hurbiltzeko, ingelesez egin izan dugu behar bada batzuk, nik neuk, ez? Zer esaten, eta jola urte batzuk, gero, praktika pixkat hartu bitartean, ez da, ze esaten du, ez? Eta hola hurbildu daiteke bat hizkuntzara, eta asmo hori, ala berak ala salduta, Erezumak hiztegi bat honekin. Orduan, ikusiko dugu nola den, hementxe, partekatzen dut, eta, bueno, pues, alfabeto bat, goaz M letrara, makulu, eta, bueno, pues, kantu batean, aria izeneko kantuan, makulu, izenburua da, abesti batena, makuluak izenekoa, eta hemen hortik bera junda ezkero, mendeku, merkealdi, mespretsatu, mizazkatu, milikatu, minbizi, mintzatu,
mirari, pixkat, denetarik, disko eta abestien katalogo bat ere badauka, ez? Berritxarrakena, eta jun gaitezke disko bakoitzera eta kantu bakoitzera hemen ikusiko dut hasiera bat horretakoak, uste dut, hemen da maitasun bat, teoria bat, bat, toki bat. Nire asmatzen ez enitunak, ez da? Etxe bat. Ez? Eta kantu horretan dauden hitzen zer bat, ere bai, irureun da larogeita hemeretzi Euskala idatzi zuen resumak, ez dakit jarraitzen duen gehitzen, behar bada laureun digo da, jarri Ez, hor ditu. jartzen zon, Batuketa badago, lehenago, klikatu dugu Bida, hor, bai hor dago egia. Irureun da larogeita hemeretzi hitz. Tok pixkate, lareun txikien, Bai, bat motz geratu da. Baina, bueno, disko bat bere izenean eta uste dut, bigarren bat atera izango duela, eta laureunetik pasa izango dela, iztegi hau. Begira, jenteak apreziatzen duelako ikusi ditut komentario politak. Eta joko bat dago ere, utsunea bete jokoa. Bueno, honetan ikusi dugu nik ez dudala balio. Bueno, ea da, bion arten bat iten du. Eta, deitzen diogu bitxor gure zuzendariari, Mezu bidez edo pistaren bat emateko. Gaur daukala uste dut, eta zordan zuri egokitu zaizu. Ea ba. Ezagutzen, bueno, eta agertzen zaigu esplikatu dezagun, agertzen da interfaze bat, egunean behin jokoan ere dagoen ariketa horietako bat. Hitz bat desagertuta dago esaldian, eta dago aukera dauzkagu. Bueno, pixkat zailago, egunean baina hiru aukerakin funtzionatzen dugu. Bai. Ezagutzen dut leku sekretu bat, non deslilurak ez duen arkaiko antzua mendekuaren tokirikan. Antzua? Tokirikan. Non deslilurak 0 puntu. Venga, aurrengoa, Oker, ez? Pentsatzen dut hemen, klikatu dezakegu tokirikan hori, eta ze kantutara guazen, baina guazen urrengoa. Aber, puntu bat lortzen dugun, sikiera, ilargia da, oskol, oinarrizko, eskutua, edo laru. Pista bat daukagu, kolore bat. Hori... Oskol, Ibilarik ez. Ilargia da... Edo laru. Ni ausartuko nahi, laru, dela horiska, edo ilargia da laru. Pistagatik, ez pentsa. Ja, kolore bat, bai. Eta klikatuko du jakiteko laru. Orail horiska zurbil. Erregistro jasoa eta literarioa. Bueno, pixkat hemen jasoa, selektibitatean larri, laru tokatzearekin, beste gai batekin lotuz, eta, bueno, pues hause da. Begira, Utz dezagun, eta jolasa ere, gain errazare, ez da? Ikusi dugu, bueno, laureun hitzekin, ez dakit random bat egin hola gertzen diren, okerrak eta hiru oker zuzen baten ondoan, hortxe jokatzeko, eta, bueno, pues... ondo. Bai, erregistro literariorako ere bada, ez dira... Bai, guzti. Eta esan ere, hau adimen artifizialarekin egin dagoela? Neurri batean bai, diseinuaren aldetik eta bai, baina azpiegitura erabili du Bermiotarra izeneko beste hiztegi bat dago sarean, Zital izeneko beste tekno hacker euskaldun horietako bat, arek egin zuen ora, haren oinarria publikatu zuen, eta hartan oinarrituta egin du ere zumak, ez? Eta kodea ere publikatu egin du. Sustatuko albistean, bueno, eta bertan webunean ere badaude zeak. Esango dugu helbidea dela, bueno, hiztegi bat, .berezuma.com, edo bestela da.
sustatura joan eta bertatik apuntatu. Linka bertan dagoena. Primeran. Bueno, eta adimen artifizialarekin jarraituko dugu, Lucio? Bueno, batetik albiste, nazioarteko albiste bat, Mhm. enpresa horietako bat, Anthropic, dala, OpenAI izeneko enpresa dago Bai. ChatGPT egiten duena, igual Mhm. ezagunena hori da, gure inguruan Bai. erabiltzaileen artean. Baina gero dago Anthropic izeneko beste erraldoi bat, eta horren proiektu da Claude, Bai. hori ere euskaraz oso ondo dabilela ikusi izan dugu, sustatun eta. Eta, bueno, honek iragarri zuen, oin guk irabazten dugu, eta dugu importantena, Mhm. indartsuena, fable, Bai. fable, fabula, esan nahi du honek. Mhm. Fable bost. Vale. Lau eta hiru eta bat eta bi egongo zian, zentratu, baina, bueno, bost atera zuten, eta bi egunera debekatu intzuen Estatu Batuetako gobernuak. Ara. Ezin dala esportatu. Mm. Hau bitxia da, zerbitzua jartzen duzu interneten, ze horrela erabiltzen zen chat Bai. moduko interfazetan eta erabiltzen zen Fable, bost, Mhm. erabili izan da. Ezin duzu importatu, esan nahi du, ba, internetetik kendu egin behar duzula. Estatu Batuetan baldin bazaude, eta betako gobernuaren aginduak betetzen baituzu. Ara. Eta arrazoia da, hain arriskutsua dela Fable delakoa, balio duela gaiztakerietarako. Mm. Eta, bueno, orduan, hemen puntu komplikatu batzuk Bai. daude, nola atera daiteken gauza bat arriskutsua erabilera librerako, horren Antropike jarri zuen beste baldintza bat, hain kontuz nekin, hain arriskutsua da, bereziki espiatuko zaitugula erabiltzen duzunean. Ez? Ara. Orduan, saiatzen bagara, saiatzeko bagina Fable bidez, bomba atomiko bat egiten, pues, Ara. gure galderak, mezuak, interakzioa gordeko dute, eta, bueno, pues, espioitza tresna bat, ez? Orduan, beste bilatzaile bat, edo zerbitzu bat erabiltzen duzunean, pribatutasuna daukazu honekatu eta horrekarako, ez? Eta, claro, baina Mm. hemen ez zegoen olako hori. Eta gero, beste kontu bat, mendikan ondorio estatu daitekena da, Estatu Batuetako gobernuak, Mhm. etxe zuriak, ez dago oso seguruz gobernuaren Bai. ze adarrek, erabakitzen du enpresa bati esaten dio zuk kendu hau internetetik, Bai. eta akabo, mozten da. Zer Ah, gertatzen da hori egiten badu Microsoftekin, Appleekin, claro. Googleekin. Googleri esan, Gmail kendu behar duzue. Hori da, Mundua erori ingo zan, Lucio. bai, hori da, Hormuzko itxasarte hori eta petrolioa Bai, bai. irtetzen dela golko fertxikotik, horrek suposatzen duen itolarri ekonomikoarekin konparatuta, askoz ere Bai. atomikoagoa den alternatiba bat. Eta Ugara. eskura daukate, uste dut, Estatu Batuek. Kalte egingo liekete enpresa handi erraldoi hoiei, suposatzen Mhm. da, ezta? Ezin badarte funtzionatu Microsoft batek Estatu Batuetatik kanpo, bueno, bere negozioaren ehuneko 80 pikutra dijoa, eta bueno, Bai, bai, bai. baina kanpoari guri gertatzen zaiguna, botoi hori sakatzen du Bai. Donald Trumpek orain, eta seguru nago konexio hau eten egiten dela. Eten egiten dela, bai, bai, bai. Guztiz Eh, ados. eta geratzen gara lanik gabe. Gu, Bai, irrati, irrati uine, pues ez dakit. Ez, bai, hor bai. arrankatzen ere makina horiek nahiko lan. Bai, bai. Eh, eta, Guztiz. bueno, pues, Mm. beldurtzeko modukoak. Beldurtzeko. Bai, gero ere, enpresa hau aipatu duzunean Anthropic ere ikerketa bat egin zuten, ez dauke honekin zerikusirik, baina adimen artifizialarekin nola elikatzen zuten. Ez dakit enteratu zaten 3.000 liburu baino gehiago erosi dituela Bartzelonako liburu denda bati. Gero erreit dituzte liburuak, ez da? Hori da. Eskaneatu eta eta bota. Bai, Eta, bai. bueno, Eta eta enpresa hauek izan ziren, entropik bai, izan ziren. Anthropic, bai, Bueno, bai, bai, bai. pues, Eta, dana bueno, kopiatu, eurak dana kopiatu dezakete. Gu jeisten dana. dugu kantu soil bat, urbizurena edo beste Bai. norbaitena, eta gu piratak Gu gara. pirata gea. Bai, bai, bai. Bueno, ba, horixe.
albiste guztia, puntuka eta estekak eta... Bai, hori da. Fable bost, tenik bost puntuko ondorio batzuk ata dituz. Fable 6 ata balute, beste bat gehituko nion. Bueno, da, baina sustatun editoriaren analisi sakon bat. Albisteri Primeran. buruz. Bueno, igual ezein sakona, baina, bueno, Bai. Ondo. Eta gaurko saioa amaitzeko, Google Translate eta Geminik. Bai, hori da. Mugikorrean funtzionatzen duen gauza bat da. Vale. Baina, bueno, web bidez erakutsiko dugu. Google Translate, da, itzulpen automatiko hori, Googleena, euskaraz nahiko ondo dabil. Euskarazko itzultzaile automatikoak igual hobetoten dabiltza, eta boiekin ere probak egin ditugu. Bueno, hor maila handi batera iritsi den teknologia bat da, eta euskararentzat oso baliagarria hori badeki. Baina, egin duena da Google Translate bere zerbitzua lotu du Gemini edo Gemini bere, hau jakingo dugu, adimen artifizialeko bere marka Gemini da. OpenAI-rena ChatGPT den bezala, Gemini. Eta egin dutena da, bueno, pues entxufatu diote hori, eta Gemini 3.post live translate izenego gauza bat atara dute, eta euskeraz ere badago, eta zera da, euskarazko pantailan partekatuko dut, nola... Instanteko itzulpena deitzen diote. Hori euren pantalla promozionala da, ikusten ari gara, pertsona bat euskeraz dabil, eta beste bat alemanez, eta tartean telefono bat daukate, eta telefono horrek egiten du aldi bereko ahots itzulpena. Izugarria da, hori. Eta funtzionatzen du. Lehen urrats bat da hau, eta iritsiko da baita ere, telekomunikazio modu honetara bat. Bideokonferentzietan ere, egongo da, ez dago oso urruti, non nik hemen igual aukeratu dezakedan gaztelaniaz egitea, eta entzungo da Twitchetik eta segure irratitik euskaraz. Posible da. Baina momentuz, tarteko telefono baten kin egin behar da, eta ez web edo baizik eta Google Translate aplikazioa. Eta orduan, probatxo bat egin dugu. Japonen batzukien aparato bat, non zuzenan egiten zuten, baino aparato bat zan. Bai, holako probak eta hola eta esperimentuak ikusi ditugu, baina hau da, telefonoan instalatuta daukadan gauza bat. Eta emango diot, eta uste dut entzungo dela. Bideoa itxotxi dugu sustatuko pantailan, eta hori hortan gaude, momentu honetan, partekatzen, eta ematen dio danean entzungo dugu. Egunon, arte museora joateko zein autobus hartu behar dut, eta badakizu ze frekuentzia daukaten? Guten Tag. Um zum Kunstmuseum zu gelangen, welchen Bus muss ich nehmen? Und wissen Sie, wie oft Sie fahren? Hori, galdetu dut, ez? Alemaniara joan naiz, galdetu dut, nola iritsi naiteke museo batera, zein autobus den, eta zenba balioko luken, erantzuna ez dit eman. Ez da adimen artifizialaiko chat bat erantzunak ematen dituna. Da, hori, alemanez, emakumezko ahots batekin, eta aleman pixkat daukan norbaitekin hemen probatu genuen, eta hola dabil. Berriro entzuko dugu, reverberazio batekin eta hola dago. Egunon, arte museora joateko zein autobus hartu behar dut, eta badakizu ze frekuentzia daukaten? Guten Tag. Um zum Kunstmuseum zu gelangen. Guten Tag. Bueno, egin dugu grabaketa horrela telefonoa eskuan eukita. Baina kaskoekin eta hola, uste dut, elkarrezta luzeago bat ere egin daitekela. Hau da, zuk hitz egin, eta kaskoetatik, beste pertsonak hitz egin, eta zuk kaskoetatik jarraitu itzulpena. Bestela, ni hizketan nahi nahizela, entzun baduzue, euskara batua
eta Bai, kontrolatua egin dut, bai. ondo uler dezan, bueno, hola egitea logikoa da, ez? Bai. Eta orduan, pausa ematen diozunean bere hizketan hasten da. Ez orduan, ondo dago alako instrukzio txikietarako, baina baliteke jardun luzean ere funtzionatzea, baina orduan kaskoekin beharko zen, ze bestela sartzen dana, irteten dana nahaztuko liateke. Bueno, orduan egin duguna proba da, turista batek egin dezakena, ez? Zoaz atzerrira eta galdetu zazu euskeraz eta bertako hizkuntzara pasatu. 70 hizkuntza daude. Eta kontrakoa ere egin dugu. Bueno, beste norbaitek esaten duena... Hori da, euskaratu. Euskaratu. Eta hartu dugu txinera. Ados? Hartu dugu txinako atzerri ministro batek, edo haren bozeramaileak esandakoa, ikusi genuen YouTubeen edo TikToken edo, eta azpitituluak zeuden ingelesez. Orduan, bueno, bagenekin zertan nahi izan esaten, ez? Eta orduan jarri genuen hori YouTuberen aurrean, nola baita esateko, eta bere esalditxoa euskerara. Ea ba. 当前地区局势正处于战和转换的关键节点，中方认为，全面止战刻不容缓，重启战端更不可取，坚持谈判尤为重要。 Tokiko egoerak gerra eta trantsizioaren gako puntuan daude. Txinaren ustez, gerraren amaiera oso premiazkoa da. Gerra hastea ere ez da onargarria. Negoziazioak egitea bereziki garrantzitsua da. Zugarria da. Iraneko gerrari buruzko komentario bat eskatu zioten, eta negoziazioaren alde, eta, bueno, previsiblea da, Txinako ministroak ez duen zango gerraren alde dago, bakiaren alde dago. Baina, Twitchetik ikusi duzuenok ere ikusiko duzue, txinerazko testua entzuten nahi dela, eta euskarazko testua idatziz ere erakusten du. Orduan, abotxarekin aklaratu ez pasara ere, bide batez, hor daukazu erakusteko edo irakurtzeko geratu bazara zeakin. Eta gainera, kontuatu nahiz, txinerazko testua, euskarazko hitz batzu daude, baina nola diskurtsoa osatzen doan, aldatzen du ere bai, ez da, orduan, ez? Euskerak ere baditza maieran jartzen du, eta hitzen ordenaren arabera moldatzen du testua, eta gero egiten dizu irakurketa. Eta honekin, txinara goaz, eta euskeraz izango du. Bai. Izugarria da. Beste aurrerapen pauso bat, orain gure mugikorrietan, lehen, beste gailu batzuk, edo beste aparatu batzuk behar zenuen hau egiteko, orain, bakoitzak bere mugikorrean izango. Eta mugikorrean, eta laster beste komunikazio kanal batzuetan ere, bai. Itzulpena auto... Bueno, bikoiztaileak arriskoa ikusi genitun. Interpretariak ere bai, igual. Bai. Izugarria da. Bueno, Luistxo, mila esker beste behin gurean egoteagatik, informazio gehiago, albiste gehiago, sustatu.eusen. Bai, informazioa eta demostrazioak, Hori da. Beti saiatzen gara. Bai, hori da, Luistxo. Ondo izan, aio. Datorren astera arte, agur. Agur.